Oianeko pianoa ipuin musikala da eta ikusgarria interaktiboa da. Aurrek ilan musikaren bitartez, oian bat entzatzen dugu berpisten. Eta oian hortan bada piano zahar bat eta bera magikoa da zenta notak jotzen dituelaik oiana berpisten da. Ni naiz, zirtziltzil! Ipuin hortan bi pertsonaiak dira bat piskat enigmatikoa, zirtziltzil, eta badu lagun bat abenturatzailea dena Amets. Ipuinaren zehar agertzen dira musikatresna ezberdinak, alor biztan dena pianoa zenta gure ipuinaren bihotza da, mainan berekin batean berpisteko oiana, izanen dira akordeona, txirura, sokazko txuntxuna, indiako perkusio bat, gitarra, eta biztan dena gure ahotsak kantatzeko eta naturaren soinuen egiteko aurrekin. Oianeko pianoaren ikusgarriaren zat sortu ditugu kantu berriak, eta nahasi ditugu ere bai tradizioan ditugun kantuak naturari lotuak, adibidez urtsuntzako janean edo arbora gainean, eta hori guzia kantatzen dugu publikoarekin batean.